Beste behin, Bizkaiko Foru Aldundiak ekimen eder honegaz bat egiten dau. Bertsolaritzaren indarraz sinisten dogulako, gure kulturaren ezinbesteko partea dalako, bertsolaritzari esker gure gizarteak asko irabazten dauelako. Horretaz, jakitun, igaz, danok dakizuen moduan, martxan jarri gendun, bertsoa ardatz ekimena. Honen bitartez, bertsozale elkarteko kideakaz batera, Bizkaiko nagusien etxetik etxe ibili gara saio bereziak eskainiz. Ekimenaren helburua da egoiliarren bizi kalidadea eta gaitasun psikoemozionalak bertsolaritzaren bidez hobetutea. Hau da, euskal kulturaren adierazpenik esanguratsuenetako baten bitartez adimena aktibatutea. Emoitza ikusgarria izan da, gure nagusiek biziki gozatu dabe, saio bakotza eta bere gaztetako abesti eta pasarteak azbe konektatu dabe, girona, alaia, barre algarak izan dire sasoi ia danatan nagusi, eta hori ikusi ahal izan dana, baina ikusi izin direnak be izan dire, barne harremanak hobetu dire, eta maila emozionalean eta kognitiboan eragin nabarmenak izan dabez saio honek. Beraz, aurten be, bigarren edizioa jarri dugu martxan, bertsolaritza eta euskera gure kulturaren funtsesko zutabeak direlako eta gure gizartearentzat onuragarriak direlako. Pasadan astean hasi dire saio honek Bermeon hain zuzen be. Hauetaz gain, museoetan be bertso saioak sustatu doguz, girabira ekimenaren bitartez. Euskeraren eguna dala eta saio bereziak prestatu izan doguz azken urteetan, gure museoek begirada desberdin, gure museoak begirada desberdin bategaz, esetuteko aukera emonaz. Erantzuna beste behin bikaina izen da Bizkaiko publikoak bertsolaritza maite dagoala eta konexin hori ederra dala argi dago. Hori holan izan da, Bizkaiko bertsolari txapelketa, txapelketa honek aurkezpenik behar ez dau, baina bai da, babestu eta sustatu beharrekoa, eta gaurkoan be, Bizkaiko bertsozale elkarteak eta txapelketaren antolakuntza taldeak egiten dauan lana eskertuten gura nahiko neuke aurkezpen haue astea, ekimen eder honek lan handia deko atzean, eta zeuok, kalidadezko aukera kulturala eskaintzen dozue urtero gure publikoari, bi urtero, kasu honetan, Bizkaiko txapelketan, baina bai zuon eguneroko horretan, bertsozale elkarte horretan. Bilbaoarenan jokatu ordez, 2012tik Bilbaoarenan jokatu dugu, finala Kasian jokatuko dala. Ez da aldaketa izan da, gehiago strukturala izan da, edo strukturala bari parkatu, konjunturala izan dan aldaketa bat izan da, aurtengo talde antolatzaileak egoki hau ikusi dauelako aurten final aurre egitea, baina beste barik. Aipatu barra daube bai, aztu dut lehen, aurtengo txapelketa nagusirako zailkapena be ekarriko dauela. Hau da, txapelketa honetako lehengo 10 bertsolariak txapelketa nagusian jokatzeko txartela lortuko dabe. Hau da, 8 finalistek, gehi beste bilagunek eukiko dabe, datorren urtean jokatuko dan bertsolari txapelketa nagusian kantatzeko aukeri. Bestalde, sarrera salmenta prest dau, honezkero erosileik ez sarrerak bertsosarrera.eu satarian, eta horrez gain, beti be sarrera geratzekotan takila zabalduko da.